Ongi etorriak Osasuntsu eta Pozik programara, gaurkoan kolesterola eta tentsio arterialari buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako Ibon Gurrutxaga medikua dugu gurekin, beraz ongi etorri Ibon. Kaixo itxaso. Gaurkoan, kolesterola eta tentsio arteriala. Bai. Beti hitz egiten dugu honi buruz gaudenean gatzari buruz. Ez? Eta gatza txarra dela edo gatz gehiegi ez diogula bota behar asuntoari, baina gustoko dugu gatza. Orduan, zer bota aldiogu gatza ez botatzeko eta goxoa izateko? Bueno, lehenik eta behin, zenbat eta gatz gutxiago orduan eta hobeto. Vale. Zer da gomendagarria? 5 gramo egunean edo kafesneko kutxada bat, ez? Koiada bat, bai, egunean zehar, gehienez. Baino, esaten dudana, zenbat eta gutxiago orduan eta hobeto. Baina, esatu zuen moduan, beste gauza batzuekin ordezka dezakegu. Adibidez, espeziekin, piperbeltzarekin, paprika, kurkuma, zapore ematen dietela gure elikagaiei, eta gainera ikusten dena, gatz gutxi botatzen baldin badiogu gure elikagaiei edo gure platerrei, gure mingaina azkenean ohitutzen da, eta ez dugu hainbesteaz gatz behar gure dietan, ez? Eta gero, gantzari buruz ari garenean, zei gantz saiestu barritugu ze batzuk dira onuragarriak, ez? Baina beste batzuk zain beste. Onuragarria dena eta gainera ikusi dena kolesterol perfilean, tentsio arterialean oso onuragarria dena da, adibidez, hemen daukaguna, ez? Olio virgen extra hori oso gomendagarria da, baina beste batzuk esatu duzun moduan, ekin behar ditugu. Adibidez, trans gantzak, supermerkatuetan erosten ditugun pasteleria edo goxo guzti horiek trans gantzak dauzkate, eta baita, haragietan edo aurkitzen dugun gantz hori ez ekidin, baina bai murriztu beharko genuke. Eta transgantzi buruzatik garenen, zesan nahi dute transgantzak? Gantz hauek, prozesu kimiko baten bitartez ematen diote elikagaiei testura bat, ez dakit, goxoagoak egite dituzte ez, plater asko, eta transgantz horiek ekartzen dutena da gure odol odietako paretetan kolesterola metatzea. Eta hori azken finean, bihotzekoa ekarri dezake, baita gaixotasun neurodegeneratiboak, eta Eta gero, ariketa fisikoa ere beharrezkoa dela ikusia dago, ez? Baina, zen maiztasunarekin eta zen motatako ariketa fisikoa egin behar du? Orokorrean, ariketa fisiko normala esango genukena, 150–300 minutu astero. Eta oso intentsiboa baldin bada, adibidez, maratoiak egiten baldin baditugu, ez? Lasterketa oso exigenteak edo orain modan jarri den crossfita eta bar, adibidez, 75 minutu astero gutxienez, pertsona normal batean, ez? Hori. Eta denetarik edo hobeto da, ezakite, kolesterola eta tentsio arterialerako ariketa fisiko konkretu bat, edo? Ez, orokorrean, mix moduko bat egin dezakegu, aerobikoa, anaerobikoa, ez, pisuarekin, indarra ariketak egitea eta biak onuragarriak dira. Eta gero, badaude seinaleren bat, hau da, hasiera batean gu oraindik ez dakigunean kolesterola daukagula edo tentsioa oso goian daukagula, badago seinaleren bat, pistaren bat ematen diguna de aizu? Orokorrean ez, gaixotasun isilak dira, tentsioa kontrolatzen baldin badugu, eta noizbehinka farmazian batean hartzen baldin badugu tentsioa, edo gure lanpostuako medikua noizbehinka kontrolen bat egiten baldin badigu, hori ikusi dezakegu nola daukagun tentsio arteriala, edo kolesterola egiten dizkiguten laginetan, ez? Baina gomendatzen dena ez da
lagin bat ateratzea edo, odoleko analitika bat ateratzea, baizik eta, gure egunerokotasunean kirola egitea, dieta mediterranea sartzea edo dieta mediterranearen bitartez elikatzea, eta gantz trans horiek ekiditu, gatza baita ekiditu, alkohola baita ekiditu. Gero, estresaren kontu ez dugu aipatu, baina baita ere badirudi nahiko lotura handia dagoela, eta gian izan daitekeela kaltegarriagoa, inkluso igual alkohola eta tabakismoa baino, hori kasu hauetan, tentsio arterialarentzako eta... Bai, estresak kortisol mailak alteratu edo... Mitzazke. Bai, hori. Eta horrek ekarri dezakena da, tentsioa igotzea, tentsio arteriala igotzea, baita janariarekin nola erlazionatzen garen, Bai, aldatu gure erlazioa janariekiko, antsietatearekin jatea eta bar, baino nik esango nuke tabakoa eta alkohola oso kaltegarriak dira, Bai, hori ikasi nuen, hasi nintzen aspaldi psikologia ikasten gero utzi nuen, eta horrek harritu ninduen, geratu izan zitzaidan buruan, hori estresa... Bai, oso kaltegarria da, hori egia da, baino ez dakit alkohola eta tabakoa baino gehiago, bai. Orduan, ni uste dut mezu horrekin gelditu da garela, Alkohola gutxi edo ezer edaten baldin badugu hobe, eta tabakoa bat ere. Eta zigarreta elektronikoak baita horiek oso kaltegarriak dira, bai. Igual ez gara sartuko asko honetan, baina kuriosotatez, zer da txarragoa? Tabako normala edo zigarrillo elektroniko baper hauek? Bakoitzak baditu bere kalteak. Adibidez, zigarreta elektroniko horiek denbora gutxian kalteak ekarri ditzake, agian minbizia ez, baina biriketan gaixotasun asko ekarri ditzake, adibidez, biriken fibrosia modukoa edo inflamazio kroniko bat ekarri dezake, eta betikon tabakoa minbizia eta biriketako beste gaixotasunak. Orduan, betiko tabakoa agian txarragoa da, baina zigarreta elektronikoak baita txarrak dira. Eta esaten dena, tabako normala utzi nahi baldin baduzu, zigarreta elektronikoen ordez, ordezkatu bai, zigarreta elektronikoa, hori ez gomendatzen. Hoberena da, ustea, behar baldin baduzu psikologa edo profesional baten laguntza eskatu, ze osasun etxeetan laguntza hori jartze dute, askotan baita pastillak edo gomendatzen dituzte tabako uzteko, baino ez ordezkatu zigarreta elektronikoekin, ze horiek oso kaltegarriak dira baita. Bai, horrela utziko dugu, ikasi dugu tentsio arteriala eta kolesterolari buruz, baina baita ere erretzaileen munduari buruz, ez dago gaizki ez dara, ez? Uztartzea bat eta bestearen zainketa. Mila esker behin ere, eta jarraituko dugu, gomendioak entzuten. Infekzioen edapena saihestea. Gaixotasun infekziosoak ala nola gripea, koronavirus, tuberkulosia edo gastroenteritisa azkar zabal daitezke. Prebentzio neurriek adibidez txertoak, esku higiene egokia edo maskarak kutsatzea murrizten laguntzen dute eta epidemien arriskoa gutxitzen dute. Osasun sistema arindua mantentzea. Prebentzio eraginkorrak ospitaletako saturazioa saihesten laguntzen du. Infekzioen prebentzioak osasun langileen lana arintzen du eta baliabideak behar dituzten beste gaixotasunetarako libre uzten ditu. Osasun sistema iraunkorragoa bihurtuz. Populazio kalteberen babesa. Haurrak, adinekoak, immunitate baxua duten pertsonak edo gaixotasun kronikoak dituztenak kalteberagoak dira infekzioen aurrean. Prebentzio neurriek talde hauek babestu eta bizitza arriskua duten konplikazioak saihestu ditzakete. Ekonomian eta gizartean eragina murriztea. Infekzioen aurkako prebentzioak lan bajen eskoletako etenaldien
eta ekoizpen galeren kopurua gutxitzen du. Horrek ekonomia egonkor mantentzen eta gizartearen funtzionamendu normala bermatzen laguntzen du. Laburbilduz, gaixotasun infekziosoen prebentzioa giltzarria da osasun publikoaren babesean, osasun sistemen iraunkortasunean eta bizitza kalitatearen mantentzean. Bueno, oraikoan estresak duen eragina gure elikadura ohituretan eta metabolismoan duen eraginari buruz solastuko naiz. Eta nola murriztu dezakegun haren ondorioak. Lehenik, nola eragiten du estresak gure elikadura ohituretan? Bueno, estresa jasatzen dugunean gure gorputzak gerra edo ihes erantzun bat aktibatzen du. Eta horrek gure portaera aldatu dezake. Batzuetan estresak gosea handitu egiten du, eta batez ere azukre eta gantz handiko elikagaietan oinarritutako gosea izaten da, eta janari prozesatuak jan nahi izaten ditugu ere bai. Beste batzuetan aldiz, estresak gosea kentzen digu, eta horrek nutrizio gabeziak sor ditzazke. Beraz, estresak janariaren kalitatea eta kantitatea alda dezake, elikadura ohitura desegokiak sortuz. Zer nolako aldaketak sortzen ditu estresak metabolismoan? Estres kronikoak gure organismoan kortisol hormona maila handitzen du, igotzen du, eta kortisolak energia gordetzeko joera handitzen du. Eta horrek gantz pilaketa areagotzen du, batez ere sabeleko eremuan. Gainera, kortisolak muskulen degradazioa eragin dezake, eta horrek metabolismoaren gelditzea dakar. Hau da, gorputzak gutxiago eta gelduago erretzen du energia, eta horrez gain estresak lo-arazoak sor ditzazke, eta lo faltak metabolismoa gehiago kaltetzen du. Orduen, zein estrategia gomendatzen dira estresaren eragina murrizteko? Ariketa fisikoa egitea. Ariketa arina edo ertaina oso onuragarri izaten da estresa murrizteko eta metabolismoa hobetzeko. Arnasketa sakona eta erlajazio teknikak egin, yoga, meditazioa edo mindfulness praktikatu. Elikadura orekatu bat eta osasuntsu bat egin, frutu idorrak, lekaleak, zereal integralak, gantz osasuntsuak lehentsi, eta azukre eta janari prozesatuak gutxiago konsumitu. Lo ona bermatu, lo kalitate ona metabolismoaren eta osasun orokorraren funtsezko zutabea da. Eta azkenik, denboran zehar atseden hartzea eta ohitura osasuntsuak garatzea estresari aurre egiteko giltzarri dira. Ariketa hau da bankura igoketak edo step up. Orduan, egin behar duguna da, lantxaren antzekoa da, baina lurretik hasi baino lurrean egin baino lehen, dugu bankua igo. Orduan, jarriko gara nahiko gertu, hanka aurrean ipini, lantxan bezala jarriko dugu railak bezala ere, imaginarioak, rail imaginario batzuk bezala, hanka hemen ipini, saiatuko gara belauna aurreratzea, ze hemen baldin bagaude, ez dugu egingo indarra honekin, baizik eta atzeko hankarekin, eta nahi dugu aurreko hankak lan egitea. Eta horrela hemen egin gora, hanka horretan zentratu. Hemen egin dezakegu gero korredoreko postura jarri, edo besterik gabe honela egon. Gero jeitsi, ahalik eta kontrolatuena, bai? Berriz jeitsi, eta gora. Hor. Ahalik eta hau ere egin daiteke barra batekin, baina kontrol gehiago bertuzu, gero indakaun mankuerna batekin hemen, edo kettlebell batekin, edo alboetan eraman da, edo zein moduko karga jarri zaiokugu ariketari. Beharrezkoa da, mugikortasun nahikoa izatea, eta horren arabera jarriko dugu bankoa altuagoa edo txikiagoa. Gero eta altuagoa, orduan eta gluteo eta iskioren exigentzia gehiago ekiko dugu. Eta gero eta txikiagoa, koadrizepsaren exigentzia handiagoa. Zaiatuko gara, indarra egiterakoan, belauna
barrura ez joatea, beti kontrolpean aukitzea. Bigarren, batzarekin alineatuta. Eta gestirakoan gauza bera. Hurrengo pasuan egingo duguna da masaje diafragmatikoa. Lehen da bizi jakin behar duguna da diafragma non dagoen eta gure gorputza mozten duen muskuloa dela. Diafragma saietzetan dago, baino ere bizkar hezurrean eta bere goian pulmoiak daude eta bihotza dago. Behan aparato digestiboa dago eta diafragmak arnasketa edo bere mugimendua egiten duenean behera eta gora igotzen da. Baita ere, lehen esan dudan bezala, 360 gradutan irekitzen dela. Alboetara, atzera eta aurrera. Orduan, jakiteko muskularen inportantzia bere mugimendua eta bere organoekin erlazioa daukan mugimendua jakin behar dugu. Orduan, gorantz doanean, haizea botatzen dugu, pulmoiak zapusten ditu eta masaje txikitxoa bihotzean ematen du. Eta arnasterakoan behera doa eta irekitzen ditu gure saietzak. Orduan, masajea egiteko jakin behar dugu non dagoen. Lehen da bizi esternoia, erdian, gure bular erdian dagoen hezurrea dela, jakin behar dugu. Eta saietzetan angulua egiten duela. Orduan, jakin dezagun, hemen behan, barruan, diafragma dagoela. Orduan, berriz, lurrean jarriko gara, buruz gora, eta esango nuke posizio normala hartuko dugula. Burua zuzen, luzatua. Retroversio txikia egingo dugu, kurbaturak lehuntzeko, eta lehen da bizi arnasketa egingo dugu. Baina arnasketa izterrak edo saietzak irekitzen. Orduan, egiterakoan, nabarituko dugu nola gure eskuak zabaltzen direla. Eta mantenduko dugu apnea pixka bat eskuak barruran masajea egiten. Holaxe. Ireki izterrak, bota haizea pixka bat, eta masaje txikitxoa eman dezakegu izterren barruan. Hau, onuragarria da gure sistema nerviosoa erlazatzeko, eta gainera gure diafragma muskuloa erlazatzeko ere bai. Arnasketa hobetuko du eta egonkortasuna eta egoera hobeagoan egongo gaitezen. Gure burua askotan konparatzen dugu besteekin eta hau zerbait kulturala da, egia esan gure diskurtsoan eta gure heziketan askotan txikiekin ja esaten dugu zergatik ez zara zure anaia bezala, zergatik ez dituzu zure lagunak dituen notak ateratzen eta horrelakoak. Orduan, ezi egiten gara konparazioan. Gaur egungo gainera teknologiekin eta bar asko indartu da hori eta bakoitzak beti nahi du bere alderdirik politena, egokiena eta bar atera. Ze trampa dauka honek? Bueno, konparatzen naizenean, ikusten dudana beti da bestearen alderdirik onena edo politena. Horrek esan nahi du, beti azpitik ikusiko naizela. Asko lantzen dugu hau saioetan, zergatik jendeari mina handia ematen diolako, autoestima asko jaisten delako, eta estresa eta antsiedadea asko igotzen da, lortu behar dudalako hori lortzea, horrela izatea edo helburu horiek lortzea, eta ezin dut. Ezin dut, ze gainera besteekiko daukat informazioa sesgatua da, ez dago osorik, eta orduan ez dut ikusten besteek agian hau lortu dutela, baina atzetik daukan lan guztia edo izan dituen frakaso guztiak horraino iritsi den arte.
harremanetan gainera eragiten du, ze, klaro, oso estremoa baldin bada, inbidiak eta frustrazioak sortzen dira, azkenean besteak ebitatu ditzazkegu, edo gaizki tratatzen alditugu, ni gaizki sentitzen naizelako, eta azkenean oso harreman txarrak sortzen dira, izan daiteke lanean, izan daiteke mubin famatu hauek sortuz, izan daiteke eskolan bullyingarekin, izan daiteke familian, ez? Eta ikusi behar duguna da, konparazioak ez daukala zentzurik. Azkenean, denok daukagulako bizipen bat, edo batzuk, denok bizi izan gara modu desberdin batean, denok jaio izan gara ezaugarri batzuekin, batzuk gauza batzuk emango dizkigute eta beste batzuk. Orduan ezin dugu dena lortu, denok ez daukagu gauza guztiak lortzeko gaitasuna, dauzkagun gaitasunak, eta hori onartzeak laguntzen gaitu benetan eraginkorra eta guretzat ona den gauza horietan fokalizatzen, eta esaten, zer da benetan niretzat ona? Zer da benetan nik egiten ahal dudana? Zeintzu dira nire puntu fuerteak edo indartsu horiek, ez? Eta hortan denbora ematea eta nire indarra sartzea, ez? Eta ikusiko dugu orduan, denok daukagula baliogarri izateko eskubide hori eta kategoria hori. Batek zerbait hobe egiteak ez du ezer esan nahi du hori egiten duela, baina ez dugu kontutan hartzen egiten ez dituen gauza guztiak. Orduan, sesgo horrek min ematen digu, guk hori egin nahi dugulako edo horrela izan nahiko genukelako eta ezin dugulako, baina faltsua da ideia, faltsu horietan oinarritzen garenean, ez gara zentratzen gure benetako gaitasunetan, eta autoestima ez dugu elikatzen eta ez diegu gure buruari esaten ze ongi egiten duzun gauza bat edo bestea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.